zuzenean hitz egiten duzunean beti gertatzen zaizu aurrekoek zuk esateko zertzea zerokaten hainbat ideiak ja esan dituzpela, ez? Eta gainera baita ere konturatzen zara denbora murriztu dela, zeren hon artean baten zati bat, beste batek beste zatitxo bat, eta denbora gitzi geratu, denbora gitzi geratzen zen, eta gainera hainbat gauzak esan dute ja aurrekoek. Eta aietariko bat hartuko dut berriro, edo berrezkiratuko dut, Itziarrek egin duen moduan eta esan da, Xabierrek esan dakoa, irakurketaren garrantza. Ze, kao, ez da, hizkuntzen datena integrala eta integratuaren mamian, hortan datza, zuk esan da, Xabierrek esan dako, esan dio honetan. Ikaslek, oso irakurmen maila altua ez badute, ez dira gai, ez beste arloetan emaitzana bateratzeko ez beste hizkuntzetan ere. Orduan, hortan datza hizkuntzen data integrala eta integratua. Hizkuntzak behar ditugu arloak ikasteko eta gainera hizkuntza batean ikasitako prozedurak edo prozesuak edo meta hizkuntza edo batez ere irakurketa beste hizkuntzei ere eragiten die. Eta handik abiatzen gara data integrala eta integratuaren inguruan hitz egiten dugu. Nire itzalditxoaren eta itzalditxoa izango da, gorriko eta nire oso astiritxo egiten du, baina esatuko naiz, buah, gorri gaiten. Ba, nondik gatoz eta nora goa, segu pasadoa dautago, oza, ez gara zerotik hasiko orain, eta baina etorkizuna handia ere daukago, eta etorkizuna pasatuetan oinarritzen da. Eta gatoz basamortutik, basamortu honetan, hizkuntzen tratara integratuaren basamortuan bazegoen zuhaitz eskaz bat, baina orain ertzen gara ustarora. Ze orain baditugu eta hemen zuek zaudete protagonistak nik ikusi dut, igual izenak ez ditugu gogoratzen, baina zume aldapeta, tratara bateratuan aritzen dira. Ba, Mungiako institutua, trataran bateratua aritu dira. Ez dakit, bueno, ez dut bat gehiago esango, baina hainbeste gauza lotzen ditut ikastetxe batekin eta tratara bateratua, tratara integratua ikastara batean. Orduan, basamortutik irten gaitu zuen, ez? Eta ustarora heldu gara. Basamortua hasi zen orain dela asko, lokze denbora, ja bere momentuan, hizkuntzen kurrikulum dekretua, Euskal Herriko kurrikulum dekretuaren lehenengo izaldia zen oinarrizko kurrikulum diseinu honen abia puntua, hizkuntza ikaskuntzak hizkuntza arlo bakarrean biltzea da. Eta hor sortu zen euskara eta gaztelania elkartu ziren dekretu bat batean. Eta geroago sortu loearekin batera ja ezen euskara eta gaztelania. Tratara integralaren integratua ikuspuntu honetan ingelesa edo atzerriko hizkuntza ere sartu zen. Eta ja, dekretu bat bakarrik sortu zen momentu horretan. Eta gero, beste momentu interesgarria, 2001ean iaia Getxoniube bebe bat zenean, eta zen umetxo, edo nola zaten da, kumakumea, ba, sortu zen hizkuntza prozesua programa, eta honetan biltzen ziren behira. Gaur egunean, gure kezka larriak direnak. Hizkuntza normalkuntza, Aldibarri programarekin batera. Eta aipatu duzue, bai Arantxa, bai Xabierrek, hizkuntzere euskararen erabila, euskara aldatza, jarraitzen da gure kezka izanik. Ba, ze hizkuntza normalkuntzatik pauso handiak eman dira, baina oraindik ez gara helmugara heldu. Naiz eta pauso eman, euskara mantendu behar dugu. Momentu horretan ere, Karta de Naturaleza eman zion ingelesez aritzen ziren hainbat ekimenetan. Inebi, Binebi, ingelesa desarrera goztiarra, hizkuntzen tratara integrala zen, zegoen honatzean, Lilet edo esperientzia horren atzean. Hizkuntzen tratara integrala, erabiltzen zen hizkuntza edukiak irakasteko. Eta baita ere sortu zen bi ideia nagusiak hizkuntzen tratara bateratua eta hizkuntza proiektuaren garrantzia. Gaur egunean, hizkuntza proiektua da, ba, eskutartean daukagun tresna potentea, ez? Eta bultzatu nahi dugun tresna potentea. Eta hizkuntzen tratara integratua da, etorkizunari begiratzen, ba, eskolaren etorkizuna, eskola elebidun edo eskolaren hitz batean. Orduan, handik zor, han piztu zen kea. Baina, zua. Euskal txandia daukat ondoan, eta ezin doa bat aldu. Hamabost urte pasatu dira. Hamabost urte pasatu dira, eta hamabost urte hauetan
gauza pio bat egin ditugu, edo egin ditugu guztion artean. Eta gauza guzti hauek, edo batzu bat dituzte, eskura dituzue. Jasoko duzue hau eta aldin guztiak, baina zuek izan zaite protagonista. Prestakuntzaren protagonista. Nik ikusten ditu beste gauza, beste komunikazio proiektuak, HMH-aren prestakuntzetan, zuek egilizarete hortan eta gurekin batera material didaktikoa egin duzue eta abian jarri duzue, erabili duzue eta hobetu duzue. Edo baztertu eta ordezkatu zuek egindako beste material hobeagoarekin erabiltzen. Komunikazio proiektuak egin ditugu eta bildu ditugu. Irakurketa eta irakurketa digitalaren inguruan aritu gara. Gauzak eta gauzak eta gauzak. Baina egon falta, bueno, gauzak eta gauzak eta gauzak esaten dudanean, da, hiru horri daude hor gauzak eta gauzak egiten. Baina faltatzen zaigu igual marko orokor bat eta marko definitiboa, ez? Marko definitibo hori nondik atera behar dugu edo zein izan behar da marko hori. Pues igual marko definitibo hori Heziberri 2020 izango zaigu guretzat. Ze Heziberri 2020 abian dagoen marko pedagogikoak apustu handia egiten du hizkuntzen data integrala eta integratua indartzeko. Osea, aurreko markoek egiten zuten apostua zen sumeagoa eta orain ba indarrak hor eta baita ere Itziarrek komentatu ditu Heziberri 2020-ren elementu batzuk. Baina hiru artikulu ditugu guretzat oso garrantzitsuak direnak. Hau, elebitasuna eta elinistasura defenditzen duena eta aipatzen du eta beti eta gainera elebitasuna eta elinistasunaren defentsa islatzen da gero sailak egiten dituen proposamenetan eta lerroetan. 15. artikulua hizkuntzen trataren integratua eta integrala ja definituta agertzen dira eta niri dagokidanez ba, azpimarratu dut ideia hori hizkuntza bakoitzak berezkoa duen lantzea eta denek berdina dutena partekatzea eta hori ere Itziarrek komentatu du aurreko hitzaldian eta badaude ere lau ideia nagusiak eta lau ideia nagusiak Arantxa aipatu ditu inklusioa ez da bakarrik ikasleen inklusioa baita ere hizkuntzen inklusioa hizkuntza bakoitzak behar duena hizkuntza bakoitzari eman behar diogu hizkuntzen erabilera, eta amaitu duzu esanez, hizkuntzak erabiliz ikasten dira hizkuntzak, eta hori da ere aspalditik abian jarri ditugun ideia, eta hizkuntzen erabilera da lau edo bost, edo batzuentzat sei edo zazpi trebeziak abian jartzen. Hizkuntzarekiko jarrera positiboak, ze gaur gure eskola aniztasuna, eta baita ere, Arantxak aipatu du, gure eskola oso anitza dela eta euskaldun gehiago ditugu baina oso euskaldun desberdinak eta euskaldun berri hauek hizkuntza beste hizkuntza batzuk berberatzen dituzte eta erabiltzen dituzte eta hizkuntza guztiei errespetua eman behar diegu eta jarrera positiboa lortu behar dugu gure hizkuntzak erikasteko eta behin eta gehiago komunikazioa erabilera. Orduan aragoaz, ez? Eta gainera Heziberri honetan ere aipatzen da hizkuntza proiektua eta hizkuntza proiektua eta berriro baita Itziarrek aipatu hizkuntza proiektuaren garrantzia. Hizkuntza proiektua izan behar da gure ikastetxe bakoitzaren marko komuna non ideia guztiak, erabaki guztiak, proposamen guztiak biltzen dira era koherente batean. Eta hau ere ez da berria, ez da berria. Aspalditik esan dugu eta mail honetan ere aspalditik komentatu ditugu hainbat ideia. Baina indar berria dago atzean, eta hori igual da interesatu, interesante zeguna. Baina ez da bakarrik, hau da bai da berria, eta nire ustez nire iritsi ze, oso interes barria. Hau da berria, bakizue, hizkuntza politika eta kultura sailak ari dela planteatzen da hobekuntza plana, sistemaren hobekuntza plana. Eta sistemaren hobekuntza plana honetan, badago oso adierazle interesgarria nik lehenengo aldiz, idatzi eta irakurri dudan adierazlea, eta esaten du 2020-an hizkuntzak irakasten dituzten irakasle guztiek jaso dute prestakuntza hizkuntzen datara integratuari buruz. Gainerako irakasle guztiek hizkuntzen datara integralari buruzko prestakuntza jaso dute. Hau, ideia hori garatu behar dugu eta potentziatu behar dugu. Ze askotan prestakuntza, nik, bueno, hemen gero eta jende gazteagoa ikusten da, edo hemengoak gero eta zarragoa gara. Baina gazteek izango dute
beste prestakuntza bat, unibertsitatera heldu gara, ez? Itzea, unibertsitatera heldu gara, unibertsitatetik irten diren irakasle berri hauek, ba, beste prestakuntza daukate, eta urte askotan dara magunok, ba, prestakuntza honetan ere ibili gara, baina irakasle guztientzat, eta horretarako ditugu baliabideak, ba, gaude hor berritzeguneko lankideok, ba, aurkulariak, laguntza emateko presbeti, Getxolingue bezalako jardunaldiak, uda unibertsitatea, ez gara ikastaroak eta gero, osea, badaude gaur egunean pilpilean dauden edo oso garrantzitsuak diren aldizkari pedagogikoak ikasi edo testos edo horrelakoetan gai hauek dira gai nagusiak. Orduan, prestakuntzarako aukerak ditugu eta aprobetxatu behar ditugu lau urte barru Getxolingueko gaia aldatzeko. Baina, horretarako, elmugara heltzeko, orain arte nik uste dut, eta hau bai izan behar dela aldaketa. Gu beti esfortzua edo alegindu zuei eman dizuegu, ez? Irakasleak eta gu. Baina, nire ustez badaude gutxienez bost erakunde edo bost leku non alegina egin behar dugu. Eta leku hau dira aldatetik zaila bera, ikuskaritza, prestakuntza eta eskuntza berrikuntza laguntzeko zentroa, zuzendaritzak, ikastetxeko zuzendaritzak eta irakasleak. Eta paperak desberdinak dira, eta paperak ni ausartuko naiz paperak banatzen. Paper batzuk dira bananduta daude, eh? Baina, bueno. Bai, bueno. Bueno. Erretarako, nire ustez, ba, hizkuntza politika eta kultura zailan. Haien ardura izan behar da markoa ezartzea, eta markoa ezarrita daukagu. Zer, ba, hemen hartzen dira gauza batzuk, nire ustez, batzuk oso eginda daude eta beste batzuei bultzakaraman behar diegu. Markoa ezarrita dago, eta hor daukagu nahiko marko konplexua, ba, non, eta gainera, aipatu duzu ere, aratzak aipatu du ikastetxearen autonomia, eta ikastetxearen autonomiaren esker, aran joango gara, eta hori baina markoa ezarrita dago. Hizkuntza proiektuaren inguruko jardunbidetan uztartu, eta gauza batzuk egin dira, egin da aurten, atera da gida bat, hizkuntza proiektua egiteko gida. Eta gida nahiko pentsatuta dago, eta oso erabilgarria da, baina, beti dokumentu, gure dokumentu guztiak, justu azken atalea nola integratu hizkuntzen trataera integrala edo integratua zer egin ikastetxen erabakeak nola hartu eta hor ez igual ez da gidaren arazoa eta igual da ze gauzak ustartzen dira baina lan amaitu barik dago oza gauza asko egin behar dira horretarako eta pista gehiago eskini behar dizkigu irakaslei baina ja badaukagu bidea irekita. Eta badakogu tresna bat eskuragarria dena. Eta tresna hori erabili behar dugu eta tresna hori osatu. Edo osatu beste atzeko tresnekin erabiliz. Eta gero, orain, eta hau da hirugarren urte, badaukagu deialdi bat, eta deialdi honetan, eleaniztasunerantz deialdian, hizkuntza proiektua aipatzen da eta bultzatzen da. Ba, insistitu egin behar dugu zentzu honetan. Ez da bakarrik, orain arte ba oso erabilgarria da, hainbat batez ere hizkuntzen tratamendu integrala bideratzeko, hizkuntze zeregin hizkuntzetan. Indartu behar dugu bide hori, indartu behar, bueno, da nire iritzia. Indartu behar dugu, ez geratzeko hizkuntzen tratamendu integrala, tratamendu integratura ere heltzeko, hizkuntzen arteko koordinazioa bultzatzeko. Eta ikastetxe berera koordinazioa arrastu, baina hori ez da, ipini nuen hemen, eta gero konturatu nahiz, igual ez dela inbeste zailaren lana baizik eta ikastetxe zuzendaritzaren lana, arruan utxeko dut hori. Bai, baina ez kentsa bat. Material giltza eta gizabaia bideak aurrikusi. Eta baita ere bidetik gari gara, ze komentatu du Arantzak, nola irakasleen profilak aldatzen ari direla, eta bueno, hori da bide bat, hori da gizabaia bideak aurrikusi, eta aurretu zen duguna horrean,
arabera erabakiak hartzen. Nik uste dut bidean gaudela, bidean gaudela. Material gintza gauza bera, badaude leialdi batzuk, zara eskuntza dibidez, non material gintza gutxatzen da. Bueno, material gintza honetan ere, ba, izkuntzen datara integrala bideatzeko material gintza garrezko da, datara integratu dago ere. Hor badaude, nik uste dut bidea irekita dagoela, eta hori. Baina igual, eta igual da, zentzu honetan, nik hobe ezagutzen dut mundu hau, ez? Azken 15 urte ibili naizelako berritzegunetan. Baina nik uste dut gure beharra berritzeguneko lankideon zer egina da irakasgai laguntzea. Eta zentzu honetan ere nik uste dut bidea ereketa dagoela, prestakuntza eta aholkularitza, ze beti ikastetxearen ondoan aholkulari bat dago, eta aholkulariak normalean ba, tratara integratura nio bidea laguntzen dietu ikastetxei. Gogoera hartarako dokumentuak atera behar ditugu, ateratzea baino konpartitu eta landu. Hau da gure hirugarren puntu oraindik, eta lotzen da gainera itziarrek esandakoarekin, hizkuntzetara bateratua edo integratua gutxitzeko estrategia metodologiko eraginkorrak. Zuk aipatu duzu hainbat estrategia desberdinak eta honen inguruan landu egin behar dugu. Eta hori egiten dugu ere, baina ez dago orokortuta. Estrategia metodologiko eraginkorrak landu hizkuntza guztietan. Praktika honak bilatu eta zabaldu. Ba, hori oso ituta gaude beti laguntza eskatzen. Mesedez etorri, oso ondo egiten duzue, mesedez etorri. Eta ez dakigu oraindik zergatik, baina gehienetan baietz esaten duzue. Eskertzekoa da. Eta gero, ekintza nitzetan HTB-a uztartu. HTB-a uztartu ez hizkuntzetara integratua hizkuntza guztietatik. Hizkuntza guztietatik, kontuan izan beti beste hizkuntzetan egiten dena. Eta mintegia bideratu, ze, igual hau da nire ibilbide pertsonalagatik, baina etxat, igual nire bizitza profesional, zehar, mintegiak, irakarle mintegiak izan dira lagungarrienak. Eta gero ikusiko dugunez ere mintegiten bat zeren emaitzak, hori. Eta sartzen dut elementu berri bat, netzat berri, nik ez dut ikusten, igual ez dut harreman ez duha izan ikuskaritzarekin, baina nik uste dut momentu honetan, ze zailak bereak egin ditu eta bideratzen ari da tratara integratura nio, bidea, uste dut berritzeguneko lankideo aritu, zaiatu gara zuei laguntzen, eta nik ez dut ikusten, eta honek ez du esan nahi ez dela egiten, nik ez dut ikusten ikuskaritzaren implikazioa. Eta gaur egunean, ba, ikuskarien eskuetan geratzen da programazioaren zainketa, adibidez, eta zergatik ez dut esaten, ba, nola, zer izan duzu hemen, euskera zaituko zarete sintaxia lantzen eta gaztelaniaz ipuinak idazten, hau ez dago kontraesanik, eta ingeles ez dakize birpasatu programazioa. Hori guk ezin dugu egin berritzegunetatik, hori ikuskaritzaren eskuetan geratzen da. Ebaluazio tresnak aztertu, metodologiaz aztertu, ze azken finean hizkuntzen tratara integratua aldaketa metodologiko bat baino ez dago. Osa, Maribi eta bi okerkarrekin institutora botatzen bagara, bera euskera zirakazten eta nire gaztelaniaz metodologia berbera erabiltzen badugu, nahi eta ez hizkuntzen tratara bateratu da olbiduko gara. Metodologia komunikatiboa erabiltzen badugu. Zuk berrian handu duzu eta nien notizia, orduan zer ikasetu nirekin. Eta zergatik ez da begiratzen metodologia, bakit oso zaila dela egitea eta oso erreza esatea. Baina, ebaluazioak atrezenak aztertu. Gure gana noiz bekaltzen dira programazio batzuk, eta ikusten ditugu ebaluazioarako atrezenak, eta deno dakizue, noz ebalua, zede ebalua. Eta ikusten duzu, ez dakizien proposamena bergera, baina gero ebaluazio atrezenetan, azpimarratu izen burua, bale. Pues, egin aldaketan. Eta gero, hizkuntza proiektuak eta beste ikastetxetako eta ikastetxetako beste proiektu batzuen arteko koherentzia zaindu. Ze gaur egunean ikastetxetan proiektuak eta proiektuak egiten dituzue, berritzegunen gandik esaten dizuegu, mesedez koherentziak izan behar dira, hizkuntza proiektuan ipinitakoa islatu behar da hizkuntza proiektuak, baina gero nork esaten dizuet inkoherentzia dago hemen, edo ez dakize. Minutu bat, bueno. Ba, bestera lapurtuko dizuet. Horretarako, zuzendaritzaren implikazioa. Hizkuntzen tratara bateratua, aurrera
aurrera joan den ikastetxetan, beti atzean zuzendaritzaren implikazioa nabaria izan da. Eta hainbat ikastetxetan, non irakasle saiatu dira, alegindu dira, eta abian jarri jartze saiatu dira, baina zuzendaritzaren bultzakada ez da oso potentia izan, erori da. Erori da, ezinbestekoa da. Eta badauden neurri batzuk eta neurri hauek dira ni hasiera pentsatu dana zailari dagokiena, baina ez, esate baterako. Zenbat ikastetxetan hizkuntzen mintegiak elkartzen dira. Hau ez da hain zaila esatea, hau ez da hain zaila. Euskara mintegia, gaztelania mintegia eta ingelesezko mintegia gutxienez, ez dut esaten astero, baina gutxienez hilabetean behin elkartu behar direla. Zenbat ikastetxetan kontan izaten dira irakasle ordutegia eta ikastaldeak zaindu. Nigo hartzen dut, eta esperimentazioaren denbora, batek nire ikastetara eta igual basonten prez lan egiteko, elkarri lan egiteko euskara eta gaztean irakasle bat. Baina baten bat sartzen zen laugarren maila, laugarrena eta beta, bestea sartzen zen laugarren B eta C. Pues ezin dira traetara bategatua aurrera eramaten, ez badago, ez bada zaintzen ideia hori. Hizkuntza proiektua defendatu, hizkuntza proiektua da marko, zuzendaritza taldekideok defendatu behar duzue hizkuntza proiektua, gauza guztia esatzeo. Eta irakasleen prestakuntza aurre ikusi, eta ez dakit ja nork aipatu du irakasleen prestakuntzaren beharra, eta aurre ikusi, eta bideratu, eta esan, ba, irakurketa da gure problema, irakurtaen inguruko prestakuntza jasoko ditugu guztiok, eta bai hiru hizkuntzetan, bai arloetan, ba, neurri batzuk hartuko ditugu. Eta nik uste badakit, eta bai zuzendaritzan ere ibili naiz, eta badakit oso zaila dela. Baina hain zaila bezain beharrezkoa, zuzendaritzaren implikazioa. Eta amaitzeko, guk irakasleok zuek parkatu, ba, Itziarrek aipatu erabili duen metafora oso asko gustatu zait, kutxaren metafora, ez? Eta kutxa komun hori izan behar dela. Irakasle, hizkuntza irakasleok bete behar dituzue kutxa, eta kutxa komun hori erabiltzen ikasi behar ditugu. Eta bakoitzak behar duena, eta besteari prestatu, eta bakoitzak dituen ezagupenak edo baliabideak erabiliz hori. Eta hori laburtzen da, berala, elkarrekin lan egin. Ez dago besterik, ez dago besterik, bai, Jose, bai, elkarrekin lan egin, ez que ez dago besterik. Osa, ez goa sinora elkarrekin lan egiten ez badugu. Eta nik, suerte honi izan dut, ze lagunak bihurtu gara, baina elkarrekin lanean hasi ginenean, ez ezaguna ginen, eta hasi ginen elkarrekin lan egiten. Nahi eta ez, akuerdotara heldu, metodologia adostu, ez tabai datzen, bronketan, noizbenka, CD1, beste momentutan CD eta persona, baina erabaki haman komunan hartu. Eta gero, beste gauza hori, metodologia guztiak, metodologia koordinatu, proiektuak lan egin, gogoeta eta prestakuntza konpartido, material didaktiko egokia erabili egokitu edo sortu. Berdin da zer egingo duzuen, baina elkarrekin. Hizkuntza desberdinetako irakasle. Ose, askotan, esaten dugu hizkuntzarekiko jarrera positiboa gontzatu behar dugula, baina hizkuntza irakasleok beste hizkuntza irakasle entzat jarrera positiboak ere lan behar ditugu. Nola? Eta eda azkena, eh? Malgutasunez, anistasunez, ez dago ere bat, etorkizunari begiratzen, ez ekaina, ez eraila, etorkizunari, eta pausuz pausu, astiro, baina pausuz pausuz. Eta jazta.